Asiaken flyer bat aurkitu genuen eta momentu hartan bururatu zitzaigun. Kaina pare bat hartzen ari ginela, Gasteizko musika taldez osatutako rock festivala antolatzea etorri zitzaigun burura. Proiektua idazten hasi ginen eta Asiak Gazte lehiaketan aurkeztu genuen. Proiektuarekin jarraitu genuen taldeekin kontaktatzen eta bestelako prestaketak egiten. Festivala sustatzeko noski kartela diseinatu genuen. Interneten bidez mugak apurtzen jarraitu genuen eta Facebooken Siberia Rockentzako herrialdea sortu genuen. Kartelak inprimatu eta kalera atera ginen, hauek hirian zehar itxasteko. Gure lagunek eta festivaleko talde parte hartzaileek lagundu zigute. Sustapenarekin jarraitu ginen, baina oraingoan komunikazio bideak erabiliz. Egunkariak, irratiak, web orrialdeak, magazinak. Pare bat egun geroago, hiriko irrati eta egunkarietan guri buruz ari ziren, eta arrakasta handia izan genuen. Behin dena eginda, teknikoek guztia prestatu zuten kontzertuetako soinua hobe ezina izateko. Euriari bazen ere, festivala oso arrakasta handia izan zuen. 2000 pertsona inguru etorri ziren Siberia Rockeko kontzertuetara. Lan eta esfortzu askoren ostean, festivala jende rockzale askorentzako topaleku bihurtu zen. Eta hasieran bakarrik ideia izandakoa, adin guztietako eta gustu musikal anitzetako jendearentzako zerbait erreala izatera pasatu zen, eta publiko gasteiztarra parte hartzera animatu zuen.